eta eskerrik asko guztiei. Lehenik eta behin, bihotz-bihotzez eskerrak eman nahi dizkiegu Usurbilgo herritar guztiei, baita jai hauek posible egiteko lanean aritu diren guztiei ere. Aurtengo urtea oso berezia da Usurbil futbol taldearentzat. 50 urte bete ditugu gure herrian futbola sustatzen, belaunaldiak batzen eta Usurbilekiko ahalegina, konpromisoa, laguntasuna eta maitasuna bezalako balioak transmititzen. Menden herri honetan zehar 100 haur, gazte eta heldu gure familiaren parte izan dira. Batzuk zelai barruan, beste batzuk zelai batzuk kanpoan, baina denek helburu batekin, gure klua eta herria haztea. Gainera, harro gaude une hau Zubietako lanbide eskolarekin partekatzeaz. Gaur omenduko den beste herriko eragile handia da eta. Izan ere, gurekin batera, 1976tik ari batira herritik eta herriarentzat hezkuntza sustatzen, gazteen belaunaldiak trebatzen eta gure ingurunearen garapenean laguntzen. Hainbeste urtez egindako lanak ere merezi du aitortzea. Gaur gu gara hemen goien gaudenak, baina jakindakigu askoz pertsona gehiago ordezkatzen ditugula. Zuzendaritza batzordetako kide izan diranak ordezkatzen ditugu. Entrenatzaileak, irakasleak, voluntarioak, familiak, armaiak, laguntzaileak eta bere lanarekin eta dedikazioarekin onaino iristea ahalbidetu duten pertsona guzti horiek ere. Ezkeritzak esatea besterik ez zaigu geratzen. Gaur gurekin egon ezin dutenak ere gogoratu nahi ditugu. Onaino ikarri gaituen bidea eraikitzen lagundu duten pertsona guztiak. Bai Usurbil futbol taldeak, bai Zubietako lanbide eskolak, urtez urte hazten jarrai dezagun denbora, esfortzua eta ilusioa eskaini dioten guztiak izan ere ezinezkoa litzatekeelako gaur gu balkoi hontan egotea. Jai hauetaz alaitasunez, errespetuz eta giro honez gozatzea espero dugu. Partekatzeko, berriz elkartzeko eta denon artean herria egiten jarraitzeko egunak izan daitezela. Eta askoz gehiago luzatu gabe eman diezagun hasiera urtebetez itxarondako feste hauei. Eman diezagun hasiera 2026ko Santa Isabelei. Gora Usurbil, gora Santa Isabel.